Egunon, Tolosatik, gaur 2018ko otsailak 8 ditu, gaur hemen Tolosa bihotzean gaude, hor iruditan daukazuen eraikin horretan bertan murgilduta gaude, izan ere gaur Tolosa bihotza, pasioa eta festa gogoa baita. Gaur Tolosako inauterien egun potoloa, egun loria, lehen eguna esango dugu, ostegun gizena, egunon, guztioi, gaur eta eina handi batean eta bereziki emankizun honetara orain batzen hasita zaudeten guztioi. Tolosa.eus proiektuaren bidez eta webguneren bidez, Tolosako udalak sustatutako emankizuna du gaurko hauxe. Tolosako inauterien lehen piztualdia, alegia, hemendik ordubete eskase barru egingo den txupinazoa bera kontatuko dizuegu zuzenean. Ez hori bakarrik, hori jantze egingo dugu noski eta jantzte horretan hainbat eta hainbat protagonista izango ditugu hemen gure set honetan. Esan da bezala Tolosa bihotzean jarraita dukagun set honetan. Pasioa, festa gogoa, hori guztia txertatu eta noski zeuen ganatu nahi dizuegu asko izango zareletako edo bat baina gehiago bai bintzat, izan Tolosan bertan. Ala gertalitzekelako, baina bereziki Tolosatik kanpo egonik gaurkoa bizi ezin, baina ikusi eta nolabait ere barneratu nahi duzuenak. Bueno, horretarako gaude, eta horretarako gaude Tolosa.eusen bezala, basare sozialetan zerretik ez, hau guztia hau partekatuz, Tolosako inauteriak, hashtaga traola erabilizazuen nahi balin badezue, geurekin ere partekatzeko zeuen irudiak, zeuen bizipenak, zeuen sensazioak, oraingo, bueno, azken batean, poz guztia hoxe, balaxe delako, ez da? Ostegun gizena berdin poza, ostegun gizena berdin festa, ostegun gizena berdin Tolosa. Eta esan da bezala, gu prest gauden honetan, baterako eta besterako hemen protagonistak jaso eta mezuak zabaltzeko, horretan, kanpora begira ere jar gaitezke. Ze gaurkoan, teknologia ere tira egin nahi diegu, eta haiek baliatu zergaitik ez, zeunotako zenbait behintzat geuregana hurbildu arazi. Ostegun gizeneko txupinazoren emankizun honetan, protagonista asko izango ditugun honetan, kanpora ere joko dugulako. Puskana-puskanaka hasiko gainera, kanpora begirako konexio horiek bideratzen edo egiten. Ikusiko duzu ze sorpresa politiak eta batipat zeuen ezagunak diren lagunak kanpotik nola agurtuko gaituzten. Beste, eta orain urruti gabe, horretuko duzu orain atzera hemen egin genuen estreineko zuzeneko emankizunean bertan nola izan genuen esatari bat berezia, Inigo Asensio, aurten hemen emankizun honetan ere parte hartzeko dagoena, baina beste bide bat egiten ari dena. Laizter orkestuko dizuegu, sorpresa polit bat daukagulako arekin. Koreara bidean dago. Bueno, artean Euskal Herrian, dakigula behintzat. Loiuko aireportura begidean, gero Korean neguko olimpiar jokoen jarraipena egin alizateko. Inigo Asensio, Pyeongchang. Koreara bidean, orentxe ikusi ezazue, emankizun honetan. Egunon, Inigo, bueno, konta iguzu. Egoera, orentxe bertan, ara, hortzik ikusten zaitugu eta uste dut eserleku berezi batean eta ibilbide edo traiekto berezi batean zaudela. Inauteri ostegun gizenean, Inigo. Hortxe gaude, hortxe izozuta geratutzaigu irudi hori, atera kontuak, Tolosatik, puskanaka loiura bidean nola dagoen jarrita, beraz, hartatik eta gertutik gerturago edo Bartzelonara begira jarriko gara, eta Bartzelonan dago Leire Zabala. Bueno, bon dia, Leire, egunon? Kaixo, bon dia. Ai, zure irrifar horrek salatzen zaitu. Nik uste morriña puntxu batekin pasadela, ez da gaur Tolosan ez egote hori, Bartzelonan egon beharra, bueno, konta iguzu, zer da, zeu Bartzelonan egotera eramaten zaituena? Bueno, honea etorri dintzen ikasteko asmoz, eta guen meldanen nago, eta Tolosa asko faltan botatzen guentxe bertan egia esan. Esate batako gaurko eguna, ez da, ostegun gizena, hauxe, goendik handena lertzear dago momentu, hau. Bai, bereziki ostegun gizena, osea, nahi ostegun guztik asko gustatzen zaizkit, baina berezina txupinazoa da, txoixoa jatea, ez dakit, eguna oso berezia da. Bueno, nahi zu gauzatxo bat esatea, virtualki baldin badere, txoixo mutxurtxo bat gordeko dizugu. Bale, usai ganotatzen bai. Aizu, orain ordena gailu aldamenean zartaria martxan jartzere libre izango dezu, beraz hori zeukere hartu aintzat. Bueno, Bartzelonan, esan da bezala, Leire Zabala. Koska bat aratago joango gara, zer horitzen Alemaniara bisitatxo bat egiten baldin badugu. Han, Alemanian, Ruth Ortiz dago, musikari beti oso lotutako pertsona bat. Ruth, kaixo, egunon, guten morgen, esan marko dugu. Guten Morgen, sí. Maja, baina zer egiten dezuzuko, ostegun gizena Tolosan eta zeu oraindik Alemanian? Eso me lo pregunto yo también, todos los años me lo pregunto. Y Ruth, que yo sepa, llevas unos cuantos años, ¿verdad? Ya fuera, kanpoan ya urte askotan.
Sí, en Alemania 7 años y fuera de Tolosa 16, 17. Pero siempre que puedo voy a Tolosa en carnaval, siempre. Bueno, Sí, sí, no. siempre tendrás el carnaval alemán. Tengo suerte porque aquí se celebra mucho el carnaval. La Colonia es muy, muy, muy famoso por sus carnavales también, pero nada que ver con los de Tolosa, claro. Ruth, zeu berezia zara honetaz hitz egiteko. Inauteria gauza asko dira, baina inauteria bereziki musika da. Ya, es que sin la música y las charangas del carnaval de Tolosa no habría nada, es la parte más importante, digamos el sello del carnaval de Tolosa. Sí, yo he tenido la suerte que por ser música he participado en carnaval de todo, por la banda, las charangas, siempre con la música, o sea que para mí es lo más importante, claro. Matiz importante, te veo en casa, supongo que estás en casa, no sé si también tienes una pequeña sartén y, ¿por qué no? Bueno, te iba a decir que una chistorrita, quizá una salchicha por ahí. ¡Qué bueno! Oso ona, Ruth, eroriko da. Bueno, beste konexio bat gehiago ere badaukagu, eta orain Danimarkara, Kopenhagera, hango hiriburura joko dugu, Danimarkan dagoelako, unibertsitate giroan, okerrez baldin banago, Inigo Prada. Inigo, kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Nola esaten da hor, good morn, ez dakit ondo esan dudan. Gumon esatea. Txeaka, a ber, erakutsi pixka atzealde hori hor, elurra somatzen dugu, hor Kopenhagen? Bai, bueno, lehengo astean nahiko elurra izan genuen, baina gaur behintzat bakarrik gradu badaukeu, beaz, gaur nahiko ondo gaude. Bueno, eta Kopenhagetik ze sentitzen duzu burua eta bihotza urrun xamar zeure festagiro honetatik, Tolosatik? Bueno, urte batzutan eskapatu naiz, baina aurten izan dut eta beti bezala egun hauek pixka gogorra dira. Eta zure historia, lotu gaitzazu zure historiara, nolatan hor, eta orain txatu batarako zaben kokagune horretan, Kopenhagen eta unibertsitate giro horretan, Inigo? Ni junintzan Tolosatik duela 3 urte, etorri nintzen honea master bat itea, da masterra bukatu nun, da unibertsitaten lan bat eskaini izaten, doktoratu bat iteko, da hemen txenabil. Guaintxe, 8 hilabete da mazkit nire ikerkuntzaiten, da ber nola jutean. Kantinan txistorrarik apenas egongo den Kopenhagen, ez da? Ez, saltxitxa daula baitu, txorizoke bai, baina txistorraik ez, imposible. Bueno, esan da bezala gaur, virtuala baldin badere zerbait egingo dugu, moldatzen saiatuko gara, zeu ere hori helarazteko. Laugarren konexioa, hasieran iragarri dugun horixe, Inigo Asensio, Loiuko aireportura bidean, handik Pyeongchang, Koreara bidean jartzeko, neguko olimpiar jokoetara. Inigo Asensio, kaso egunon berriz ere? Egunon berriz ere, mentxe gara. Hortxe bai, kasualia, orentxe berriz ere tunel batean sartuta, azortzian bete-betean sartuta Inigo Asensio. Jura bidean gara. Entzuten dugu. Bai, orain bai, ezta? Bai, jarretu, Inigo, entzuten zatugu eta, konta. Bai, esan dakoa, aeroportura bidean garela eta bertatik lehenik Frankfurtera eta handik Pyeongchang, Seulera, Koreako hirira iritsiko gara, eta bai, olimpiar jokuen kobertura egitera goaz, eta bide horretan, beste egunik ezin eta bidaia osteon gizenean tokatu behar. Bueno, batzui eta bestei broma beren egin diet, baina hor uste dut txistorra gutxi izango dezula. Bera, kaso loiun gero pixka bat. Bueno, gauzatxo bat begira, hori da, giro hori izaten nahi nintzela eta txistorra giroa, edo batipat ere orain gosari amaiketako giroa, ordu ere alakoa delako ikusi nahi baldin baduzue, laukote ikustazue irudi hause, kalera goaz, nora ez dakit oraintxe bertan, Helene Arandia, gaurko erreportari lanak egingo dituna izango dugu orain konexioan, iaz gogoratu, hemen, eta plazazarrean bertan, udaletxeko plazan bertan, balkoitik, eta bizilagun bat ikasue eginda sartu zitzaigun. Gaur orde Helene, egunon, konta iguzu, non zabiltzan? Kaixo, ostegun gizenon aitor. Berdin. Bueno, aurten momentuz balkoik ez, aurten, erabaki dut tokiz aldatzea pixka bat, eta horretarako etorri naiz zonea kabialai elkartera. Esan bai diate, aurten ez usteko borobil bat gertatuko dela Tolosan, nola ez. Eta, ona etorri naiz, dakizuenez, kabialai elkarteko kidek osatzen dute inauteritako korporazioa, gaur ostegun gizenean, eta gaurkoz bada ere, beraiek mozurrotzen dira udaletxeko ordezkari ez, beraz, ona etorri naiz, eta esango dizuta behar gertatzen den. Ona. Kabialai bertan, kabialai atarian egotea bera Helene, oso puntu ona da, jakin badakizuelako. Gaurkoan, eta laizter hemen, oraindik eguerdik 12 arte ofizial izango diren
alkatea eta zinegotziak, kultura, gazteria eta festen zinegotzia bera haiek ere protagonista hemen izango ditugu setean, eta haiek laizter izango ditugu hemen, baina haiek horrezatuko dituzte 12 aurrera badakizue, Kabia Lai elkarteko korporaziokoek. Elena Arandia artean hortze bilen, eten zaigunean konexio, baina Kabia Lai kanpoaldeko giro horretan, bete-betean, gero sartuko zaigu, kontakizuna egitera. Orain bien bitartean, eta berriz ere konexioetara itzuliko gara, eta konexio horietan atzera berriz ere bazeretik ez, Barcelonara begira esate baterako Leire Zabala. Hemen badaukagu gaur galdera nagusi eta handietako bat, utzi gastronomia alde batera eta utzi esaterako baita ere musika alde batera, baina eta erropa. Zuek ze ohitura izan dituzu ez, Leire, zu ikusten zaitut, gazte zara, nago ni zu ez dakit txilaba ohiturako norbait izan zaren, edo bestelako ohiturak izan dituzun. Gaurko egunez, zer, Leire? Gaurko egunez, aurten ezer, baina urte askotan ni txilabakin izan naiz, eta adibidez, 13-14 urte izan genituren adibidez, buzok jarri ziren oso modan gazten arten, eta guk buzo berdea ematen genuen, langilena, bagina bezala, baina, hortik aurreare txilaba eraman genuen. Hostialetan bai, txilaba. Begira, hostialetan ere bai, hori ere bada beste detalle bat. Ruth, zeu ere, Ruth Ortiz, Alemaniatik, zeu ya beste kinta batekoa zara, eta akaso zeu beste ohitura batzuetakoa. Cuéntanos, Ruth, para ti, txilaba, buzo, o en Jueves Gordo, ¿qué? Yo he sido siempre chilaba, ya los puntos ya no estaba ahí, cuando voy ahí intento buscarme una chilaba siempre. Esa chilaba que ya tiene ese punto añejo, ¿verdad? Ese cariño que le solemos guardar a esas chilabas. Sí, que todos los años, solo los sacas para ese día. Ona. Asensio, zeuk ez dakiz zer dara matzuen egia esan zera, Koreara, baina, zeuk ere zer esateko izango duzu, ezta? Zeu ere kintetan hoxe dantzan zabiltzelako, majo? Bai, guri buztuanak ez zion harrapatu edo, behintzat ninduen harrapatu, txilabarenak bai txotan, baina hortik aurrera ziren, ez? Horre, galtza bakeroak gola flekotan moztuta, eta izan zian urte batzuk, uste ongi zenean beste joeratzuk izan genitxun, da gero, egia esan ja, adinakin txilaba berreskuratu edo beste kontondirik gabe, baina buztuak nahi ninduen harrapatu hor, generazioekin dantzan zu diozun bezala. Noizbait nik martxa honetan uste dute azterketa bat egin beharko dugula txilabaren nondik norakoak eta txilaba oraindik ere nola sustatu liteken edo zergaitik ez, ohitura berriei menekin eta aurrera jarraitu behar dugun. Dakitala Kopenhageko konexioa Inigo Pradarekin ere orain eten zaigu, baina berreskuratzen dugunean barekin ere bitz egiterik ere ea badugun. Bueno, apusan-musanaka eta hemen zai gauden bitartean, gu pleno aretan gaude, ikusten duzu, hemen atonduta daukagun aretoko txokotxo batean jarreta gaude, hemendik lasterrera, 11 puntuan, Kabia Lai korporaziokoak, orain Elene Arandia zaindari dutenak aurki etorriko dira onuntza, eta hemen halako ekitaldi berezi bat egingo dute non aurtengo 2018ko inauterietako kutxuna izendatu eta omenduko duten alegia hori eta aurten dagoeneko jakin badakizuen bezala, Berazubi elkartea da. Berazubi elkartea izango da kutxuna eta hemendik laster batean pasa eta zera, zorionduko duguna. Ea konexio horietan atzera berriz ere hangout edo bintzate orain egiten ari garen zuzeneko streaming hauetan gogoratu traola hori, hashtag hori erabiltzeko moduan zaretela, Tolosako inauteriak hashtaga plazagiroa ere hementxe daukazue, artean oraindik ere goiza, baina jende pusan osanaka biltzen. Importantea, eta orain kanpoan zabiltzaten hori ere esateko, zorua, lurra hor busita ikusten ari zarete, baina ateri eta badirudi eguraldiak eutxi egingo duela eta horrek asko lagunduko du, naiz eta hotz egiten duen gaurkoan ateri daukago. Eta oraintxe setean bertan dagoeneko hemen geurekin eta aurkezteko oraindik Tolosako agintari nagusia dena aurkeztuko dizuet, hain zuzen ere gaur eta oraindik badakizea, 12 bitartean eta Kabia Laiko korporazioak bere lekukoa hartu bitartean alkate dena. Olatz Beon, kaixo egunon, Olatz, zer moduz? Egunon, Aitor. Uste dut, ostegun gizena izan, eta tope zabiltzala ere, ez dakiz zertaraineko disfrutatzeko moduan zauden edo ez, baina gogoa mintzat sobran izango dezu, hori bai. Bai, orain txupinazioa iritsi bitartean, plazan hasi gea pixka bat soinua entzuten ez, gazteak badato, zurbiltzen ez da. Bino, ez da egin aurreko isilune hortan gaude ez, komunikabideak bueltaka, telefonoak deitzen,
brigada bueltaka, goxokoak prest daude, ez dana puntu-puntuan dagoen ikusteko, ez? Polita da momentu hau baita ere. Puntu labur eta eskar batzuetan, 2018ko inauteriei begirako mezua ja hasteko eta behin lanerako zaudeten honetan zein izango da Olatz? Mezua, leloa, aurtengo leloa, beste urtetan ere errepikatzen dena oso ona dalako, ez? Ondo pasatu gabe, ez? Eta hori, umorea izan dadila puntu ereziena inauterietan bestetan izaten den bezala, eta disfrutatzea. Olatz, gauzatxo bat, egin goizu, hor aldamenean badaukazu alako aurikular sortatxo bat, horiek piztuko ditugu eta jarrengo ditugu, ze orentxe bertan, 4 tolosar dauzkagu, hemen Tolosatik kanpo daudenak eta geurekin konexioa eginda daudenak eta haiekin hitz egin ahal izateko. Hemen tapatxo ere kendu jozu, hemen hor piztuko dugu, hori da, eta begira, dauzkagu, batetik, Inigo Asensio Piontxanera Koreara bidean, oraindik Loiura iristeko, aeroportura iristeko. Inigo Asensio esaterako, hortxe daukagu, Inigo, orain azortziko ze puntutan zauden eta somatzen zaitugu, hemen orain Olatz Peone alkatarekin ere gaudenean. Ia iritsita. Olatzi ere, ja dagoeneko aeroportuan iritsi berri, eta maletak fakturatu eta bidaiari esera ematen diogun, bai? Gauza bat berezia eskatu behar dizugu. Imanol Rojo animatu behar dizu tope, gu Tolosar garen nenetik. Gogoz, bai. 4 Tolosar topatuko gara Korean, pentsa. Ez da marka eskaxa. Oso ondo. Hor Inigo Asensio, aldi berean Bartzelonara begira jarriko gara, eta Bartzelonan Leire Zabala dago, estudiante tunante, Leire, eta orain langile. Leire Zabala ere, Olatz, ze polita da, horrela kanpoan daudenak eta hemen ikustea. Bai, guk bera ikustea, bera gu ikustea ez dakit, pozez hartuko duen, inbidi pixka puntu batekin baita ere, seguro aski, ez da? Bai, eta aldi berean baita ere. Hau paso, Leire, ze berexia. Begira, Ruth Ortiz dago baita ere, Alemanian Ruth, ja urteak dara matzea etxetik kanpora, 7 urte esaten zuen, apar Ruth, hemen Olatzekin ere gauden honetan, Ruth Ortiz, musikarekin oso lotuta Ruth, eta gaur gurekin egon nahi omentzuen, eta zartaria presatuta omen dauka etxean, Olatz? Abai, txistorra jateko? Sí, preparadita. Nunca he venido, todos los años si no estoy allí, tengo un chavitito o una chistorra preparada. Eta Kopenhagen, berriz, beha ze bueltak ematen ari garen, Kopenhagen, Inigo Pradarekin ari gara, tartean etorri egiten ari da, Olatz, kanpokoi begira ere, nik uste merezio delako indarre egiteak eta keinutxo bat egiteak hemendik, ezta? Bai, importantea da. Ikasle izan geanean eta azterketa tokatzen danean ere kanpoan baldin bazaude zenbat gogoratze ginean Tolosako inauteriekin, ez? Eta nola urten ez naizela egongo, norbaitekin hitz egin o musika jarri txistorra jan, zerbait egin, ez? Orain entzun dugun bezala pixka bat gogorarazteko herrian zer gertatzen ari dan, ez? Nikolakoetan Olatz baldin zer egiten nuen. CD bat izaten nuen beti, CD orduan. Edo kaseta ere bai, garaietan. Eta jarri ura eta mintzatarekin nostalgia hori pixa bat asetu duten nuen. Ze gauza. Nik badaukat ohitura hori etxean gaur goizean ere aurrak txaranga musikarekin esnatu dira, esatetziaten, ama zu pixkat erotuta zaude. Venga, gora. Hori inauteria. Jaiki, kalera begira ere jarriko gara hemen Tolosan bertan dagoeneko Kabialai korporazioko ere arrimoan direlako, zeuen ordezkatze lanetara badatoz, eta hor, Helene Arandia kalean haiekin dabilkigu. Helene, atzera berriz ere zeuregana goaz, konta iguzu orentxe bertan, korporazioa bera, zertan den, orentxe haien lekua joana zein den, esan, barruan. Bai, lortu dut, bengoz elkartera sartzea, eta zeinekin egingo nun hemen topo, Matias Pratzekin. Hemen txera Matiasekin, kaixo Matias. Todo bien, todo perfecto. Dena ondo. Ikusten dezuenez gaur Tolosan zerbait garrantzitsua gertatuko da, eta Matias torri zaigu hemen Madrildik. Zer gertatuko da gaur Tolosan? Batzu pentsatzen duten nik ez dakitela euskeraz, baina bai badakit, Hori ere badakizu. Bai, ikasitakoa naiz, bai. Eta zer gertatuko da gaur Tolosan? Zertara etorri zara? Podría hacer publicidad en ING, no? Ez, gaurkoz ez. Orduan, segurazki, bi gauza garrantzitsuak gertatuko dira, lehenik eta behin festari hasiera emateko, eta bigarrenik izango dena da, zerbait garrantzitsua hemengo herri batentzat. Eta zer da garrantzitsu hoi? Hemengo auzo batentzat, auzo balima da, berazubi izango da. Aurtengo kutxuna berazubi baita. Hasta ahí puedo leer. Ui, ze gertatuko ote da hemen. Urrungo konexioa ingo dugu, eta
Orduan itzengo dugu, orduan. Baliteke Republika kontu bat izatea, ez dakigu. Pinganillotik hitz egiten ari zaizu, norbait, bai? Ez, pinganioak enduta daukat. Es que tengo a Susana Griso, justo aquí en el pinganillo. Guztiok gaur zuzenean gabiltza. Es muy guapa, no le digas nada. Ni con el 5%. Ez dakit hori izango dan, baina, bueno, olatz, ez dakit hor zaudenez, ez dakit hemen 155 aplikatu beharko dugun martxa hontan, o ez dakit. Que tiemble la alcaldesa. Bai, aizu, Auskalo. Ni oso urdurin Tolosako nago, baina... inauterietan guztia da posible. Bai, aizu, baina gaur ardura egietan kabiala irena da. Gaur alkatea Patxi Amiano izango dugu. Beraz, berak ikusiko du, Barkatu? Marian ere bertan? Beraz, konpita ofiziala egin da dauka. 155 artikulua, alak hori sartuko balitze Tolosan men, no? Ez gara horrein ofizialegi jarriko, baina erne bazpare, ez da, olatz? Bazpare ez du bizkara zainduta? Saiatzen geha. Bruselara joan gara, ez? Bruselara jangabe oraingoz ikusiko dugu. 155 ez, baina beste zenbait artikulu sartzen dira barruaino. Eta hauekin erne ibili barra daukago. Bueno, honetan gaudenean ikusten duzu Japusanak hau nola ari dena atontzen, hor ikusten duzu Plaza Zarrean udaletxeko arkupea nola kabialaiko jantzi duten, eta laizter etorriko zego protagonismoa ona. Ja honetan guztietan, eta luzatu dugulako, eskertu nahi diet ikaragarri gainera gaur geurekin eta izan Bartzelonatik, izan Kopenhagetik, izan Alemaniatik, edota Loiuko aireportutik gurekin egon diren Inigo Asensio, Inigo Prada, Leire Zabala, Rut Ortiz denoi agur esateko. Rut, muxo handi bat, eta esan dako, Venga, zartari horrekin animo, zeurekin gaude, ondo pasa! Agurtuko dugu baita ere Bartzelonan, agur muxo handi bat, Rut, Leire Zabala Bartzelonan baita ere, Leire, bueno, animo zeuk ere hor Bartzelonan, ondo pasa ezazula eguna, eta badakizu orain tolosa.eus, eta hor ikusiko gaitu eta hor ikusiko duzu txupinazo ere bete-betean. Eta berdin baita ere, esan da bezala, Inigo Prada Kopenhague eta Inigo Asensio Loiuko aireportuan. Bueno, ja hemen beste kontu batzuk ikusten ari gara, olatz, hemen gauzak eta koloreak aldatzen ari da, ara, adios. Ai ama, itxiateak, favorez. 2000 urte izan zen, Berazubi elkarteko ekatera zuten Legioaren parodia hura, nago ni berriz 18 urte berantuago, bai, beraiek dira, berritxu dugula. Atiak zer, zaten zenen olatz? Isteko aukera baute da, ono do? Ostegun gizena, Tolosa festa hauxe da, eta ikusten duzuen nola ari den Augustia Japuskanaka, girotzen, eta plaza giroa hor jarrita nola dukagon, noski bere txistora puntuak eta guzti. Bueno, festarako aurretiaz eta gero ikusiko jo tartean irudi batzuk, baina gauzak ja oso ondo datoz, oso ondo dira, Kalderero eguna oso ona izan zen, udal musika bandaren inauterietako kontzertuak ere bere leku izan zuen, jende askorekin. Miserikordian ere elkartu ginen, zineten denak hangoekin, eguilerrekin. Bai, oso ondo hasi da eta seguru nago jarraituko duela era horretan, ez? Gaina ateri daukagu plaza, jendea betetzen nahi da, badatoz, eta ez dakit eten beharko dezuen emisioa, Batzar aretora badatozelako, eta zeuk ere zeure eginkizunak izango dituzelako, olatz, eskerrik asko, geurekin egotatik, atzera berriz ere gero egoten garen, eta bereziki bihotzez inauteri onak bizitu ditazula, olatz. Mila esker zuei, gero arte orduan. Eta orain jarraitzaile eta ikuste zaituztegun guztiok, ikuste dazue, Tolosa Kutxuna izendatuko dugu hemendik une batetik bestera, Berazuiko elkartea, jakin ezazue zergatik eta zer den Berazuiko elkartea. La parodia que cuando empecé yo hicimos fue la de los legionarios, entonces pues hacía falta uno que llevase la cabra. Izan da un golpe, efecto oso handia herrian. La mejor fue la de la acción, esa fue la mejor que tenemos. Salimos ahí casi 35 componentes y el podio se quería ver, fue un bull. La carroza Berazubi en sí, estamos hablando que parte de los años finales de los 70, principios de los 80. Me acuerdo el martes de carnaval, salimos de abajo de la estación y vino un hombre mayor,
y que se pensaban que éramos de la Legión, llorando el hombre, y decimos que no señor, que no somos legionarios. Yo empecé en 1980, cuando vine de la mili, yo vine de la mili en 78, salía con mi cuadrilla tal y cual, con mi cuadrilla, pero no salíamos en carroza. Y los de Verazubi, joder, me dijeron, Ignacio, ¿quieres salir con nosotros? Ignacio nos propuso, porque a mí me conoce de toda la vida, y yo me gusta el carnaval y soy muy carnavalera, entonces nos propuso salir. Bueno, anécdotas muchas de tener problemas con gente de fuera, pues por algo tan simple como llevar la bandera española, pues vamos nos salimos de legionarios, cosas así, ¿no? Pues hay gente que esto, pues, ya sabemos que no, ni en carnavales lo toleran. Gauzak egiten ditugunak ez diela pentsatzeko zer da, zergatik egiten dute hau. Ez zer da, flash da, irrifar bat atera. De guardias civiles, pues nos metimos por lo que es San Francisco, por el paseo de San Francisco. Me acuerdo que era cuando empezaban los Tomanta. Pues ya ves, cuando nos veían que todos disfrazados de guardias civiles, porque además era disfraz auténtico de guardia civil, si les veías a todos correr, coger a toda la hostia. Es provocar un poco. Oyes a la gente, ¡jo, qué bien están! ¡Ojo, qué mal están! O oyes, es que al final oyes a la gente. Nosotros no nos vale eso de que, joder, brasileños o de tal y cual, no, bailes, tal y cual, no. Menos baile todo, pero toca los cojones. Lo de Rajoy fue un golpe que no nos esperábamos. Se me ocurrió la idea y joder, al principio vivías, joder, ¿y qué? ¿Y cómo hacemos esto? Tal. No hay que hablar nada, no hay que hacer nada. Nosotros cogemos a Rajoy, nosotros vamos de guardaespaldas y venga, y por todo el pueblo y... Izan zen, baina pasada bat, ni uste zergatik, ez dakit nola izan zen, bueno, izan zen, jute ginean nuestro aire eta jendia sartzen zen batzu esate zuen, haizu, de todo. Blasfemias de todo, eta Rajoy jute zan, beka, aurrea, bipa, eta de vez en cuando hola, eta... Provocar y siricar, sí, pero sin ofender. Hemos sacado la bandera española, la bandera española, todas las banderas que tenemos imaginar, y todos los cuerpos del ejército que han salido, pues hemos sacado nosotros. Cuando salimos de la Academia de Ertzainas, nos juntábamos todos, teníamos la carroza ahí en el puente Verazubi, y nos juntábamos ahí, éramos un buen grupo, y de repente, pues no sé, vino algún coche patrulla por lo que se ve, aquí a Verazubi, y se empezaron a llamar por radio, unos a otros, por lo que se ve, de que, oye, que ahí en el puente de Verazubi hay no sé cuántos ertzainas, y a ver qué pasaba, a ver quiénes eran, o a ver qué... Claro, tenemos el traje calcado de ellos, pues que se empezaron a llamar a nosotros y aparecieron pues un montón de coches de patrullas y ertzainas aquí, joder. Y se presentaron ahí a ver quiénes éramos, a ver qué hacíamos y, joder, sacando fotos con ellos y vinieron, sí, vinieron a saludarnos, empezaron a sacar fotos con nosotros. Boh. Oraintxe bertan ja ekitaldia, hor Patxi Amianok Abialaiko Korporazioaren burutzan jarrita, eta oraintxe nola Verazubi elkarteko kideak ordezkariak, hor arrazkian jarrita, nola legio izeneko horiek, arrazkirako ere atonduta dauzkagun provocar y xiricar, sí, pero sin ofender, nola esaten zuten oraintxe bertan, eta horixe bete izan dute, ia 40 urtez Verazubi elkarteko inauteri zaleek, azken batean, hemen dauden aurrean dozkagun lagun hauek guztiak, 9 lagun hauek guztiak direlako, konparsa baten eta historia oso baten ordezkari. Ikusi, oraintxe bertan, lore eskaintza, Gabialai Korporaziokoek nola egin diten, aurretiaz eta orain euren inguruko bideoa ikusi dugun bitarte horretan, Patxi Amianok halako harrera bat egin die, justifikatuaz eta agertuaz sariaren zergatia, eta hor berezik azpimarratu dute,
historia urteen joana eta urte horietan guztietan inauteriei egin dieten umore ekarpena. Gaineratuko nuke nolabaiteko umore pikante ekarpena, provokatzailea, hein handi batean hori izan delako. Bitartean ikusten ari zarete, 12ak gertu, eta udaletxeko batzarraretoan ekitaldi hau egiten ari garen bitartean, puskanaka plaza zarra ere girotzen ari da. Jendea bertaratzen, gazteak, hein handi batean, gaizue, zeretik ez, Laister eta hemendik ja oso minutu gutxi barru lepo egongo den plaza horretan, bakoitzak bere lekutxoa hartzeko, eta behin 12etan txopiniazoarekin estanda egin eta gero, bada kabialaiko txarangarekin eta sasiko ipatxuren erritmoan bertan, festan bete-betean eta gozo-gozoan jarra gaitezen. Horra begira ere jarriko gara, Elene Arandia unezkero urruti gabe kale gira buelta horretan ibiliko delako. Elene Arandia, oraintxe bertan, teuk ere temperatura termometroa nun jartzen dugun, oraindik ez, baina hartuko dugu hitza Elene Arandiarekin, hor begira jartzeko bitartean, eta berriz ere esan da bezala, pleno aretan, batzar aretan bertan daukaguna, horixe da, Berazubi elkartekoak, hor irudietan, erdian bere kopa txapelarekin Patxi Amiano, eta atzean legionarioak, legioko ordezkariak, ez eurak bakarrik, eta haien artean bertan ere, nola dauzkazuen Ana Ardanaz eta Arantza Kalbo gaur ere, alargun itxuran edo, zeirudi politak. Entzungo dugu baita eroan beste protagonista bat, zetean bertan geure aldamenan daukaguna, eta gero ora ere geurekin protagonista izango dena, Peio Arruabarrena izena du berak ere. Badakizue, inauteriak zer izaten duen ezta, zenbat buru, hainbat aburu, zenbat pertsona, zenbat lagun, hainbat inauteri izaten dira, eta horietako bat izaliteke Peio Arruabarrena. Egunon, Peio, ongi etorri? Egunon, berdin. Peio eta kompainia. Eta Sirimiri. Sirimiri da Peioren lagun kutxuna, eta beti inauterero berarekin izaten dena. Eta aurten ere beste horren beste izango da, ezta, Sirimiri? Cuéntanos la historia de Sirimiri. ¿Qué pasa, Pello, con Sirimiri? Bueno, Sirimiri es el primer reportero que da vueltas por el mundo y hemos estado 7 años dando vueltas por el mundo y teníamos unas ganas de carnaval increíbles. Entonces, todavía no la han terminado la chilaba, pero estamos en ello. Porque aquí donde le ves, Patxi, Pello, Pello bidaiaria de oso. Claro, Tolosakoa izanek, Tolosa bidaiak denak elkarruzatu egin behar ditugu, eta urte askoan Tolosatik kanpo ibilitakoa da. Bidai ez bidai, de viaje en viaje, sí, pero siempre con Tolosa en mente. Horrentxe bertan izan da bezala, Peioren berriak gila joan ditugu, Elene Arandia bai, eta hemen batzar aretoan bertan protagonistekin. Elene, aurrera konta iguzu. Bai, Aitor, hemen nabil korporazioa juntatu nahian, eta hemen txenago Patxi Amianorekin, Patxi Amiano da korporazioko parte, guantxik ikusi du kutxunaren izendapena egin duzuela, zer dela eta konta iguzu pixka bat labur Berazubiren aipamena? Berazubiko aipamena izan da, hor nolabait irakurrieten bezala, urte asko daramatelako bere parodiak egiten, izan dira beti oso humoretsuak, transgresoreak, eta horrela, eta orduan gure ustez, ja merezi zuten, omenaldi edo errekonozimendu txiki bat egitea, ez da. Tolosako herriak ere, badirudi aurten pozez hartu duela, Berazubi auzoak, bere izendapena edukitzea festan. Bai, Berazubiko karrozakok oso gustora, gainera poza handia eman ziren, eta orduan, beraiekin ere, erabaki genuen gaurko tontakeri bat ere antolatzea. Gaur ere beraz izango da tontakeritxo bat, antzorki txiki. Bai. Pregoia izan ordez, beraiekin antolatutako teatrotxo bat, eta beraiekin, beraiei ere emanez protagonismoa, ez da? Egon gara, orain dela minutu gutxi Matias Pratzekin ikusi dugu Madriletek etorri dela berria ematera, ez dakite zer dela eta, baina ikusiko dugu emetek minutu gutxi barru. Bai, bi pertsonai oso bereziak etorri dira, komentatzeko pixka bat, ateatzen dugun guzti hau nundik doa eta zergatik doan, eta horrela. Nahiko ezaguratsuak. Esanguratsuak, ez? Eta zirikatzaileak bai. Zirikatzaileak bai, aurten. Aizuta, ez dakit, zuek izendapena egiten duzue urtero, ez dakit, dagoeneko aurtengo kutxuna banatu duzue, urrengo urteko kutxuna ere buruan daukazue, edo oraindik ez?
Normalean eguarrialdea izaten da. Elkartzen gehala eta azten gehala gauzak egiten. Abertze proposamenak dauden eta gero afaritxo batean erabakitzen da afari hortan gauden hon artean. Bueno, Aitor, ikusten duzu hemen gehiagorik ez dutela esaten, beraz, itxaron egin beharko dugu ikusteko ea zer daukuten guztiek pesatuta. Ze ona. Eta zenbat zordi egon, kabia laikoei, ja, badira urteak, Patxiamian orain, eta aurrerago, eta kasiko omenaldi bat ere egin egenieke, ez da hemendik, Alberto Arzuaga eta alakoen tankerakoek beti osteungi zeneko txopinazo jirabuelta honi nola eman zioten irauli bat eta kolore bat eta ja dagoeneko osteungi zena zer bihurtu den, ez da? Hori guztia bideo irudietan ere ikusi genezake, ostegun gizena Tolosan hain berezia dugun egun hause eta oraintxe ja, laizter amabiak gainean ditugun honetan, bete-betan bizitzear gauden honetan txe. Bideo beraz ikusi ezazue, ostegun gizenari buruzko erreportaia hau. Igande arte esan jazen hemen ezerrez. Larun batetan kanpotikan etortzen zien jantzita, eta Tolosarrak igande arte esan jazen, dian año. Txilaba, hasi ginen, jendea, zeo jaztetik-gan. Ez na oso ziur, baina pentsatzen, bere momentu jendiak, nola ez zeuden hainbeste medio leno arropaketaiteko, segurazki etxen zein gauzakin, gainetik botatzeko aintzako gauzen bat aterako zuela, eta hortikan aurrea, gaur esatzen duen Txilaba baino aretu. Txilaba hasiko zan, ni uste egin dela 30 urte hola zizala mekin, Txilaba jazten, eta galtza bakero moztuta, eta kaltzertin jarraiazko egin, da hola. Gero hortikan pasazan pixka bat buzoa, eta orain berriz hasi da Txilaba jaztea, eta bueno. Azkeneko 4 urte hoitan nik nabarituet izugarrizko jokera berriz Txilabakin. Txilaba asko saltzen ari da berriz, buzoa pixkatatzea aldekiko dijoa, denetatio asko ikusten da, baina Txilaba polikendo saltzeitu azkenetan. Txilaba osorneko kontue itezien beste gaur batzu, baina Txilaba ez. Baina jende hasi izan Txilabakin, zer jatzeatik. Ostegunean, ezan jazten ez errez. Orduan eskolatikan ateratzen ginen, eta normal. Bai, diversifikatu ginen. Baina saldu Txilabak beti saldu zatea. Urtero pilo bat zatea. Ostegunetan Txilaba. Ostegunetan Txilaba. Gero ostegunetan ikastora zentzatu duten. Batzu daude meagok, eta gero kosturan dago diferentzia. Guk egiten dugu kostura frantzesa, orduan ze gertatzen da kostura horrekin ez dala lertzen. Emategu igual galestigi dala 42 euro, baino aguantatu leike, 20 urte, 20. Inunen ez da jazten, Txilaba. Txilaba bakarkan Tolosa jaztea. Tolosako jendea gara, iruztu zireko ez da hola beste herri, Eta karnabarnetan, bai. Budoa o Txilaba jarri, pensatzen de Tolosarrago dala. Txilaba eta ez galtzeko, pena da. Tolosako jendea dauko hor txarangaken azte dianien bihotza jartzea atope. Nola bestela? Atope? Hala jartzen da. Topean bihotza. Eta bueno, oraindik ere batek edo bestek esango du, ez dagoen lekutik atera dute hauek, ez da bai da Txilaba edo mozorroa bai, edo ez, edo hortaraino ez da. Ikustatzen hemen giroa plaza zarrean eta plano hause. Orantxe balgoira puska-musanaka ateratzen astear daudelako Kabialai korporaziokoak. Geubien bitartean hemen daukagun laguna ere Peio Arrobarrena galdera horren bueltan jarriko dugu, Peio. Y tú, claro, pese a estos últimos 7 años, azken 7 urte hauetan ez zara hemen egon, pero aún así, ¿qué ha sido? ¿De Txilaba, de disfrazarte, de no disfrazarte o Jueves Gordo? Hombre, para mí el carnaval bueno, de chavales, Jueves Gordo y la Txilaba. Pero yo ya el carnaval lo vivo más el domingo, lunes y martes. Fíjate en estas imágenes, ikusi irudi hauek, esto lo quieres vivir, ¿no? Tras 7 años, la verdad que estoy, como dicen en México, con la piel chinita. Ay, porque esto emociona mucho. Esaten ari ginen, inauteriak, Tolosako inauteriak oso bereziak dira, y seguro que para ti así lo son. Eso lo llevas en la sangre. Eso es. Pero seguro que durante este tránsito de años en los que has estado viajando por todo el mundo, habrás vivido también fiestas especiales e incluso algún carnaval. Hombre, el carnaval en Canarias, que también tiene mucha tradición de carnaval y con otro clima diferente que el de aquí, entonces menos ropa. ¿Y qué nos guardas para este año, 2018, Peio Arrobarrena en Tolosa?
Bueno, pues no sabíamos qué hacer y bueno, supongo que sabéis que soy fotógrafo y entonces carnaval es una maravilla para hacer retratos. Entonces, pues nada, hemos pensado que la mejor manera de hacer retratos de carnaval era crear un ambiente cósmico con Sirimiri en el espacio de la Puerta de Castilla, en la celdita esa. Y entonces todos hemos hecho el gamberro en un fotomatón. Y entonces hemos pensado que una idea bonita era crear un fotomatón carnavalero que luego subiremos a redes sociales y todo eso. ¿Domingo, lunes? Domingo y martes. Vale. El lunes algo de ciclista cadáver. Tolosa.eusera ongi etorri guztiok eta hemen gauzkazue justu orantxe txupinazo horreko giroko kontuetan Peio Arruabarrena. Bihotzez mila esker. Eskerrik asko. Eta gora inauteriak, ondo pasa inauteriak. Gora inauteriak. Aupa, eta Siri fiestuki. Siri mirirekin. Ze polita, Azken batean hemen denok daukagolako gure puntutxoa, eta bitartean hor ikusten ari zareten hause, orain da udaletxearen, udale eraikinaren aurrealdeoa eta balkoiak bertaratzekotan laizter direlako, dagoeneko goialdeko pixu horretan ikusten dituzue, enondi batean Kabia Laiko korporazioko dantzariak eta dagoeneko zinegotzi papera hartzeare daudenak, badakizuelako jakin gaur Tolosan udal korporazioa eraldatu egiten dela, itxuraldatu egiten dela, inauterizaletu egiten dela nolabait esateko, eta hori guztia orain une batetik bestera 12etatik aurrera izango da. Txupinazoa kontatu, bizitu eta ikustaraziko dizuegulako, baina inauteri aurretik ere bizitzen ari gara, eta nola gainera esate baterako orain atzera astebete egin eta joan deneko larun batean hori ere hain tradizio handiko eta hain polita bihurtzen ari den kalderero egunarekin. Ikustazue. Azkenen gu etortzen geha urrutiko lurraldetatik eta Urdina txikin pasatzen ditugu inauteri guztiak eta kaldererokin hasten geha gaurko egunean eta azkenen gonbitea denantzako ondo pasatzeko. Azkenen euria ez dezala izan arrazoia ez ateratzeko. Plastiko on bate hosi eta kalea. Kaldererotan beti gu izan gehala prestatu dugunak eta orduan aurten gainera 75 urte horrena izan da, are indar gehiagoekin atera gehala. Rekorrido txiki bat ingo dugu, herri guztitik zehar, zartagik eta astintzen, eta buelta guztia egiten daunen, espero dugu herri guztia gurekin egotea, eta gero tokatzen da faltzea eta deskansatzea. Inauteria datozela, Tolosar guztiak ospatu ditzagula, beti bezala, umore honean, errespetuz, eta gauzak tajuz eginda. Festa bai, baino bururakin. Ungaro bihurtu egun batez, eta guzta. Urte oso honen zaiote gain inauterik hasteko, eta gogotxu egia zen. Guain dela hilabete hola hasi ginen, eta lehenengo gure kaxea itzegea, diskak ensaiatzen, eta azkeneko ensaioa musikarekin ite dugu, eta gaurko egunez beraiekin. Berez konpartxan aurretik jute dugu, baina aurten egualdiagatik konpartxatik kanpo gure terpek bilatu barrizun ditu, eta hoxe, baina oso guztu dala. Tolosa.eus bidez ari gara zaizkizue honen bestean 2018ko otsailaren 8 honetan ostegun gizen egun honetan bertan zuzeneko emankizun hau eskaintzen eta azken batean txupinazo aurreko giro hau ere zegun garatzen. Beste behin eta orain batu zareten guzti horiei ere ongi etorria luzatu geure emankizun honetara. Orain zer? Orain bete-betean sartuko garaia txupinazo aurreko pregoian, ea gaur zer sorpresa ekartzen diguten lehen entzun duzu, Matias Prats, Lene Arandiak ere elkarrezketatu den horretan Kabia Laiko korporazioari laguntzen ari zen Matias Prats, euneko portzentaia eskaintzak egiten saiatu da, bere iragarki leloei lerroari ere segida emanez, baina askatu ez du ezer askatu, kontatu ez du ezer kontatu, zer gertatuko da orain udaletxeko balkoitik eta plaza zarrean hor, jende hori guztia dagoeneko leku horretan bertan. Galdera ikurra handi bada oraintxe bertan, eta jakizue eta geu ere, horren oraindik ere oso jakinaren gainean ez gaudela, bidena barra esan da, baina, zare potola gertatzeko badagoela bai. Ze, urruti gabe, eta lehen Matias Pratsek, pentsatu nahi dut, Matias Prats luke izango dela, eta ez Matias Prats Kañete,
ura, bueno, orain ja Aitona esango genuke, baina jatorrezko Matias Prats ura izan zen, 2004an zendu zena. Geroaren semeak segida izan du Matias Prats Lukek, eta ura dago antza gaur hemen Tolosan, den Inigo Perurena ikusi duzu, arenak eginez, eta nola, ez dakit iragarri edo mehatxatu duen. 155 artikularen aipamena eginda, eta hemen Tolosako auzo batek izango duela nolabaiteko gaur, ez dakit esan aitortza bat, edota artikulu hori esekutatzeko bidea emateko aitzakiaren bat. Bueno, itsaspertuan ari gara, eta nola gainera, ez da? Baina ikusi ze irudi politak biren bitartean, hor, ja somatzen ari garenak. Gizona, hau zabalka eta alturotan, amaiketako etzuen ondo behingo honek. Ze, pentsatu nahi dut, Bartek gaua ezkeroztik ere, mutila etzela parrandan ibiliko. Zekar, hori izaten da beste gauzetabako bat polita, inauteriak, Tolosan, gaur ostegunen hasi eta datorren asteartitara edo areago. Asteazken austerrera begira horrendik egun asko ditu aurretik, baina ja, atzo gauerdian bertan ere izan zuen alako txupinazo alternatibo bat, ja esan dauzela, asteazkenetik osteguneko gauerdian txupinazo izaten da. Egunon Tolosarrok, patxi amiano, jarri zegu balkoitik izketan, entzun dezago. Aurten gure herrira gonbidatu bereziak etorri zaizkigu, prozesu bati bukaera emateko. Lehen talde gonbidatua hurbiltzen ari zaigu, eta honetaz hitz egiteko beste gonbidatua dugu, Matias Prats. Hola, buenas días a todos y bienvenidos. Ongi etorriak, Gonbidatuak erdaldunak direnez, aldi bereko itzultzailea erabiliko dugu. Ta horrela, galderak euskaraz egingo ditugu eta erantzunak erderaz izango dira. Zer esaten dezakezu talde horra agertzen zaigun talde horretaz erabiltzen dituzten jantzietaz? La verdad que los trajes son de 1735, lo que vamos a ver ahora a continuación. Estos trajes estaban hechos antiguamente por sastres de gran importancia y gran renombre, pero tenemos constancia de que estos últimos años anda Ágata Ruiz de la Prada intentando hacer un modelo para la Legión. Veamos cómo se acercan nuestros invitados especiales. Ahí están, sin el 5% TAE y sin gastos de comisiones, Hortxe ditugu. Leku pixka bat utzi, mesedez. Legionarioak. Euskeraz, se dice legionarioak. Ahí está. Eta musika, zer komentatzen diguzu, Matias? Bueno, la música antiguamente estaba compuesta por un famoso compositor. Los últimos arreglos los ha hecho José María Cano, del grupo Mecano. ¡Señor! ¡Arriba! Y la verdad, qué paso llevan, Qué ritmo llevan, Hortxe ikusten ditugu, Euskeraz. Ahí los vemos, ahí los vemos. Están cruzando el puente. Ondo. Venga, aurrea. Aupa Benazubi, aurrea. La verdad, Pachi, no sé cómo los ves tú, pero yo los veo muy delgados, Creo, diré usted, dietan jarrita daude. Últimamente les ponen a dieta, creo. Se les ve que están... Parece ser que lo que decía el ministro de Defensa era cierto, Están a régimen, se les ve finos. Argalak, esa tenda euskeraz, está. Argalak. Con el 5% TAE. Ya no tienes que... ¿Se puede hacer publicidad, Pachi, aquí en Tolosa? No. Mejor que no. Ahí vemos la procesión, Bueno, eta guain, beste gonbidatuan agertuko zaigu. Sí. Bai.
zuk esan. Cruz arriba! ¡Ay! Hau etxe bai, momento unkigarriak. Momentos. Ahí tenemos a los legionarios de Berazubi. Fíjate, se le ve a Agustín. Forjado en tantas batallas, El capitán Romerales. Con su muleta. Este estuvo en la guerra de Ifni. Y tiene metralla por el cuerpo como si no costara. Cuidado. Bueno. Taldea. Elten ari dute. Urrengo gonbidatuari, errege emerituari hitza emango diogu. Denok ezautzen dugu auzo honen lotura Larraza egunarekin. Bere jaiak urriak 12 ospatzen dituzte eta zer iruditzen zaizu talde honek eskatzen duena? ¡Firmes! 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 Buenas tolosarras. Me llena de orgullo y satisfacción en el día del Jueves Gordo ser el encargado del acto solemne que vamos a vivir. Corría el año 1965, cuando se terminaron de edificar las viviendas últimas de un barrio con carácter, un barrio con personalidad propia, un barrio unido culturalmente a España y también de manera sentimental. Prueba de ello es que mantienen sus fiestas patronales en una fecha grande para todos los españoles, el 12 de octubre. Siempre habéis estado, Berazubi, en nuestro corazón. Por ello, en nombre de la emérita reina Doña Sofía y en el mío propio declaro, desde hoy, día 8 de febrero, darme un poquito de agua, coño, que se me estoy secando. Es que se me secan las cuerdas, ya estoy mayor ya. Gracias, pupilo. Declaro, desde el día 8 de febrero de 2018, proclamo la independencia del barrio de Berazubi, desanexionándose así de Euskal Herria. Gora Berazubi independientekoak. Bueno. A ver. Ya no saludan a la autoridad. Como me he jubilado, no te joden. No me saludáis ya, Como me he jubilado, no me saludáis. Venga, Orrea, Martín, de Orrea. Ya no me saluda nadie, vamos. Como me he jubilado. Ahí va. Pasa. Bueno, aurtu dezagun aurtengo kabialai kutxuna den Berazubi karroza taldea. Eta denok, eta beraiek izango dira zuzendariak, beti bezala oihuak egingo ditugu, baina beraiek zuzenduko dituzte eta xaupinazua botako dute. Venga, nahi duzuena. Gora, ostegu izenan! Gora, inauteria! Gora, Euskal Herria! Gora, Tolosa! Gora! Eta gora, Berazubi! Gora!
Qué orgullo, qué orgullo. A ver. Ahí está, ¿eh? Lo tenemos. Ostegun gizena lehertu da 2018ko otsailaren 8. batera txupinazua, pum! Entzun dugu, eta hor nola gozatu eta ikusi dugu, nola gainera ez disfrutatu dugun ikusten, hor jendea bati bat ezik gogo zegoen, bueno, asteko eta behin eta amabiak aurretik denak isilik mutu utzi dituelako, Berazubiko legioak, ene. Zer ez dut ekarri hauek, 2000 urtean egin zuten parodia hori edo, eta ura ekarri zuten, eta ura nola bitera erakutsi dute berriz ere. Eta gero, ja bai, txupina behin bota eta gero, eta hor protagonista Ana Ardanaz eta Arantza Kalbo izan dira, haiek txupina bota duten ezkero. Zikleratu da festa hauxe, sasiko ipetxulen, eta mendik aurrera, inauteri piezak txarangarek.
Plaza giroa lepo dagoelako oraintxe, gazte jendeak handi batean hartuta. Eta esaten ari garena, bereziki behin 12etan txupinazoarekin festa lertu delako, eta hemendik aste arte luzera begira, festa borobila eta bete-bete daukagulako Tolosan. Berezia, inondik inora. Berezi egiten dute hainbat eta hainbat lagunek. Lehen ere, bota dugu lelo bat, ezta? Hainbat ura, hainbat aburu. Batartean horretan protagonista Berazubi elkartea da, aurten inauterietako kutxuna, izendatu duena Kabialaiko korporazioak. Eta hien horrezkari bi hemen ditugu, preziski Zuziria bera pistaren ardura izan duten bi lagun. Ana Kalbo batean, zeuontzat hor monitorean, pantailan bertan eskuinetara, eta gero hemen neure alboan bertan baita ere, Arantza Kalbo eta Ana Ardanaz. Ez ditute aldatu behar orain apelliduak. Ze momentikoa ez da, Arantza, berezia izan da balkoiko une hori. Oso berezia, posa handia, ilusioa, hainbeste jende hor plazan, ez dakit, barrun sentitzezu, ez dakit nola esplikatu. Posa handia. Barrutik atera zaizuna izan da, bukaerako Gora Berazubi. Bai, hori normala, Berazubi da. Bai, Tolosan da, baina da aparte, Berazubi beti izan da, auzo apartea dela. Baina orain dagoeneko erregeak izendatu du, independente. Bai, hoi, por supuesto. Eta lortuko deu, lortuko deu. Bueno, hoi lortu indeu. Ez naiz konturatu. Anak ere badaukagu. Independente dela, honen bestean Berazubi beti espeziala izan delako. Lo es, espezial. Bai. Gu berezia gea, baina betirako. Betiko auzoa da Berazubi, nola ez. Eta elkartea, ze berezia den, 40 urtetik gora, ia 40 urte, 40 ez da iristen, baina urte asko dira, urte joan urte etorri, idea berriak, sormen berriak, nola zan, provokatu eta xirikatu, pero sin ofender. Sin ofender, bai. Hori gure lema da, azkenean, beti tokatzen dugu politika, baina, hola, ironiaz. Eta Ana eta Arantxa eta Ana, nik uste Kabialaik egin dizen omenaldi hau eskertzekoa dela, ez da, zeuen aldetik? Benetan, eskertzekoa da. Ez dakit zer esan, emozionatuta nau, eta, bueno, esan behar da, sari hau, ez da gure txako bakarrik. Baizik eta Tolosar guztientzako. Ezke, Tolosarra izatea da berezia. Eta, bueno, saria benetan denontzako da. Zeuei ere eskerrik asko, eta zorionik handiena geure guztion izenean, Tolosar guztion izenean. Gora inauteriak eta bi bazuek, Gora Berazubi. Bale, Gora Berazubi. Bai, horixe, bi protagonistak ere hemen geurekin izan ditugu, eta orain protagonismoa plazan daukazue, giro horretan daukazue. Dagoeneko esan da bezala, batetik korporazioak eta Berazubi elkarteak, Kabialeko korporazioak eta Berazubi elkarteak izan dutelako beren protagonismoa, izaten jarraituko dute orain egunean zehar, jakin badakizuelako orain hemen plaza zaharrean bertan daukagun giro hau guztia puskanaka, baina kale guztietara zabalduko dela, eina handi batean Tolosako alde zaharrean. Abiatu da honen bestean bai, ostegun gizonarekin aurtengoa, eta horretan, hauxe da orain gozatzeko daukaguna, eta entzuteko ere bai, entzun, txaranga hotxak eta nola ari garen oraindik ere, entzuten eta bizitzen, gogo betetzen hor. Ikusi dagoeneko nola dagoen, Ja kale nagusia bera, han ondoraino ja jendearekin ikusten da, txarangek lagundu egingo dutelako, ez da? Bueno, bestak beste, orain ikusten ari zarete, nola Letxukalea aldera, ingurura, horrezker egingo dute puskanaka Kabialaiko txarangakoek, gaurko egunez eurek izaten dutelako, bazken batean, txaranga eta giroa jartzeko ardura hori, ardura. Polita gaurkoa. Eta hemendik aurrera zer? Hemendik aurrera festa bai, eta festarako gogoa soberan latz, baina eta importantea, garrantzitsua, eguraldiak lagunduko ote du. Geure eguraldi iragarle ofiziala ja izendatuta daukagun enean, aurkeztuko dizuet Javier Larreta, Mesonen ondo ezagutzen duzuen laguna, langilea. Javier, kaixo, egunon?
inauterion, ostegun gizenon, eguraldi iragarpena. Bueno, gaurtik abertatik abiatuta, konta iguzu, zer ekarriko dute 2018ko inauteriek? Bueno, aurtengo inauterien ditako gaur hasi batipat, egualdi ateri izango dugula, egualdi freskotik izango dola, generalki, ipar ekialdeko haize horrek egualdi nahiko fresko okiko dula, eta gauen batipat izoz puntua bekin mantenduko dula. Gautxorintzat abixua. Ostialme? Ostiral meetako egualdi neguko egualdi sartuko dula, ez? Ipar mendebalatik hasi nahiko elurrakin batez ere 200 metroa elurra espero doala, eta batez ere oso nazin eta guztia ostira meetako. Beraz, oraintxu ere ez dago urruti, baina izaskun zurituta ikusiko dugula. Bai, pertsibatu gutxi da, baina hori. Aste buruan, Zaldunita bezpera, Zaldunita? Larun batean, batez ere, ipar mendebala sartuko du, eta gero batez ere oso egualdi bitarten horrek, egualdi inguna ostutze horrek, elurra nahiko 500 metroa sartuko dula larun batean. Prezipitazio espero da? Bai. Iganden jauteri? Iganden egualdi garantzitsuna Tolosa baden, ipar mendebalan hoi sartu ingo dula, goizetik batipat. Horre dakarrena egualdi nahiko nazi sartuko du goizetan batipat, baina freskotik. Eta gero batez ere gaualdean Mateu ipar ekialdeko haize horrek sartu ingo diola, izoz puntu hori. Javier, ilunetik goaz, astelenita eta astartita ere bai? Astelenen ematen du goizen batipat ipar mendebala, ipar ekialdeko haize horrek nahiko freskotik jongo zaiola goizetik, eta emateu eguerdi arratsalde hortan pizkatu hogutza txiki bat temperatura aldetik goraka da, baina sartu zaigula. Orokorrean, Javier, hotzetik eta elur puntu batekin ere behar bada aurtengo inauteriak. Bai, aurtengoa bai. Guau! Hotzetik, babesean ibiltzeko beraz, baina babesean ibiltzeko jendea ez dagoenez, baten eta bestean ibiliko da. Garrantzitsuna jendea aurtengo inauteriak abrigatuta ate barko dula. Aurtengorako egura dira garpena. Javier Larreta, Meson, eskerrik asko. Zeire. Eta gozen kalera, kalean Elene Arandia, kalean ez, barka, ja hementxe giroan bertan, Elene Arandia azkeneko hitza hartu eta azkeneko hemen geure kontuak eta ja esaten joateko. Bai, bueno, kalean ez, gonbidatu berezi batekin zaude. Izan ere, Juan Carlos daukat hemen ondoan, lehenik eta behin kutxunaren izendapena. Ondoren txupinazoa, eta bain berriz Juan Carlosekin topatu naiz, eta ezin utzi, Juan Carlos hemendik alde egiten. Juan Carlos, gaur zer egin duzu? Lehenik eta behin aiatu bida goizian. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi nizkioke Letiziai, guain bakizu nien naizela erregea lehenengoa, eta Letiziak ematen nizkin nahi permisok olako tokitara etortzeko. Etzait asko gustatzen euskeraz egitea. Ikusten dut jario ederra daukazula. Etzait gehiagi gustatzen eta arrazoia oso simplea da. Norbaitek esan dit Urkulluren antzare badaukatela. Y me jode, la verdad. Barkatu, borratu hoi, mesedez. Bai. Oso ondo, eskerrik asko, zure aurten gure inauterien parte izan zelako, eta bueno. Baina, eskertzekoa da, Berazubikoak beti izan du dia, beraien festa dia 12 de octubre. Berazubitarrak. Eta gero bere orkestak, eta Espainian ikusten dian nolako orkestak, eta hemen ikusteko aukera nola daukagun, nik uste derrigorrezkoa zala horrako omenalditxoa deitea. Orduan gaur, otsailak 8 izugarrizko gozatua izan duzu, hemen Tolosan? Bai, permiso eman dit Letiziak beste gau bat hemen pasatzeko. Presupuestoa bakizu guain asko murriztu da, eta... Gaur berriz parranda eta bihar berriz izango dana, ez? Bihar de inkognito.
Bai, de inkognito. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko ikusten duzu Aitor. Bakizu nahi neskak eta asko gustatzen zaizke zure telefonoa emango jazu. Guan itzengo dugu. Moztu, zure telefonoa zenbakia. Eso matu dezu. Eta honi, izue, eizera, karo, esaten ninduan, eizera ez datorren bitartean, baina, karo, eizera bere erara antza, urrutik gabe. Bueno, humore puntioz dena ulertuta beti, ezpairik gabe, eta inauteriak daukan, nola baiteko, itxuraldatze horretan guztian sartuta, Elene Arandiak nola erregea, borboikoa, erregezena, nola elkarrezkatu duen, aurtengo protagonistetako bat, Ura, Matias Prats, Kabialeko korporazio osoa, baina eta bereziki, Beratzubi elkartea. Gaur, nik eta aitortu barri zuet gainera, nire barrenean ere omenaldi horren puntu txiki bat ere neure ganatu nahi dudala, sortzez, Beratzubiko ere banaizen enetik, apa Tolosa eta upa Beratzubi. Hau eman du, gaurkoak, gaur goizeko 11 ezkeroztik Tolosa.eus honetan arituk atzaizkizue emanaldi honetan inauterien aurrekariak eta txupinazoa bereziki eskaintzen, pentsatu nahi dugu horrekin guztiarekin gozatu eta bizitu duzuela. Gu puskana agurtzen hasteko moduan gaude, Elena Arandia atzara berriz ere, lanean aritu zara lehen kalean, gero batzarraretoan, izan lehen erregarekin, Matiasekin, korporaziokoekin, denekin egon zara, eta horretxe agurtzeko moduan. Juan Carlosen gandik pixkat despegatzea. Eta, ikusten dezuenez, plaza apur bat ustutzen ari da, izan ere, medik aurre, txupinazoaren ondoren, badakizu, giroa herriko beste txoko batzuetara zabaltzen delako, eta, ni ere agurtu ingo naiz. Guain saldo bero bat hartuko dugu, ezta? Ezpairik gabe, ze jaingo bazen dute orain hemen kamara aurrean gaude hiltzan hauek, berezik lehene kanpoan nentabilen baina barruan gaudenok ere ez daukagula sobra hundirik, hotz egiten du Javier Larretak esan duen bezala, eta esan gabe ere jakina da hotz handierekin gabiltzara egun hauetan, negua aurten negu izaten ari delako, inauteria beste nola baitu berotu beharko dugu. Aitor, bani ere banoa bera. Muixo handi bat, Elene, mila esker. Agur. Elene Arandiari agur, eta zeuei guztioi ere, ikusi zaituztegun guztioi ere, esatea, eutxi, hotzari aurre egin, bereziki zuen bihotzak ekarri gora. Gora inauteriak, bai, gora Beratzubi, eta bizitu, 2018ko hauek, topean. Hori bai, eta beti, keinoin, Tolosak, ez dion honetan. Tolosako udala, Tolosa.eus, eta trala horrekin, Tolosako inauteriak, muixo handi bat, eta urren arte, gozatu egun hauetan.